Matxismo eta indarkeri badugu munduan, ez ere zagarena daukate buruan, zauriak bihotzean, zuloak larruan, ezkutatu gaituzte beldurren barruan. Egiak ezkutuan, taitzak airean, jazarpen oiarzuna guztion parean, mehatxuak saiestu ordenadorean, harrapatu ezaitzan gezurrak sarean. Hemen zen Guatemalan zabaldu ateak, aldarrikaitzazu zeure eskubideak, salatu borrokatu apurtu kateak, murez jantzi ditzagun munduko kaleak.